Kaixo lagunok, ongi etorriak mirutegira eta mila esker gure katea aukeratu duzuelako. 11 ipuin eta istorio daukagu gaur zuei kontatzeko, beraz, hasi egingo gara. Gure kazetariak prest daude zuei berriak emateko, baina lehendabizi gaurko egitaraua aurkeztuko dizuet. Ana, Larrabetzun dago, Patakonen historia kontatuko digu, badakizue, Patakon, daukanari kendu eta behartsuari emon. Miren, beti bezala basoan dago. Handik Euskal Herriaren historia bitxi bat kontatuko digu. Eta elkarrizketaren atalean, nirekin izango da Gorbeiako adarjoleak.